...2001 espazioko odisea bat pelikula aurreratzailea izan zen zentzu askotan. Zinematografikoki nola ez lezioa eman zuen Kubrick maisuak, baina baita edukiz ere. HAL 9.000 izeneko adimen artifizialak gidatzen zuen espazioontzia, eta une batetik aurrera erabakiak bere kabuz hartzen hasten da HAL, gizakien agintuei jaramonik egin gabe. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. Kaixo, adimen artifiziala aspaldi etorri zen eta gelditzeko etorri ere. Teknologia honek aukera bezain beste arrisku ditu, eta gaur horiei buruz hitz egingo dugu. Aurrerapena bistakoa da. Adibidez, izugarri hobetzen du diagnostiko medikoa, baina nork kontrolatzen du kontrolatzailea? Has gaitezen! Aurten sartu da indarrean Europako Batasunaren adimen artifizialeko araudia. Teknologia honi buruzko munduko lehen araudia da, baina kontuan izan da adimen artifizialeko tresnak zein zabalduta dauden, berandu iritsi dela ere esan da. Legeak arriskuaren arabera sailkatzen ditu aplikazioak, haren garapen arduratsua sustatzeko eta herritarren osasuna, segurtasuna eta eskubideak babesteko. Semaforoaren irudia erabiltzen da. Berdea, arrisku txikiko erabileratarako izango da, spam iragazkietarako adibidez. Horia, gardentasuna behar duten erabilerek izango dute, hala nola chatbotek. Erabiletzen ditugunean, makina batek laguntzen digula jakin behar dugu. Gorria, arrisku handiko aplikazioek izango dute, software medikoek esaterako. Merkatura iritsi aurretik ziurtatu beharko dira, eta pertsonek gainbegiratu beharko dituzte. Azkenik, zeinbait aplikaziok arrisku onartezinak dituztela erabaki da, eta debekatu egin dira. Hala nola, herritarren aurpegiaren azterketa edota pertsonak puntuatzeko sistemak. Hala ere, identifikazio biometrikoko kamerak erabili ahal izango dira, beti epaile baten baimenarekin delituak pertsegitzeko. Gehienok ohartu gabe zabaldu den teknologia arautzen duen legearen nondik norakoak azaldu dizkigu Itziar Alkortaidiak ez irakasleak. Euskal Herriko Unibertsitateko Uda ikastaroen zuzendari denak legearen garapenean aholkulari gisa parte hartu zuen. Kaixo Itziar, ongi etorri Teknopolisera. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo galdera erraza da. Zergatik arautu behar da adimen artifiziala? Esango nuke eskalatze arazo bat izan dela, datu asko daude eskuragarri, algoritmoak ikasi dute bere burua ere hobetzen, eta iritsi da momentu bat non onurez gain arrisku handiak ere bazeudela onartu behartzala eta horregatik eginda legearen aldeko apostua. Legeak egiten duena da, gutxi gora bera da, arriskuen araberako sailkapena, aplikazioen sailkapena, ez da? Horrekin onartzen ari zarete, arriskua izan badela, ez da? Ze arriskutaz ari gara? Arriskuak dira eskalatze horren ondorioz, zenbait sektoretan, giza eskubideak berak arriskuan jarri direla. Demagun esate baterako, poliziak erabiltzen dituen predikzio sistemak edo aplikatiboak. Non, jakin omen daitekeen, persona batek izango duen jokaera. Reintzidentziarako edo delitua berriz ere egiteko. Hori pelikula batean gertatzen zen? Gertatzen zen. Eta orain errealitatean gertatzeko zorian dago? Bueno, gertatu izan da Estatu Batuetako zenbait aplikatiboetan hori gertatu izan da, eta konpas sistemak esate baterako ikusi da, predikzio horiek egiten zituela, diskriminazio edo alborapen datu batzuetan oinarrituta. Hain zuzen ere, konpas sistemaren arabera, beltzek, etnia horrek,
eta etzen egia, delituak egiteko 2 aldiz arrisku gehiago omen zeukan. Baina ez hor bakarrik. Adimen artifiziala gero eta gehiago erabiltzen ari gara azpiegitura kritikoa kontrolatzeko, trafikoa kontrolatzeko, argindarra, urak, eta arrisku sistemikoak ere gerta daitezke, kolapsoak gerta daitezke horren inguruan. Eta badaude baita ere beste arrisku batzuk, nahi baduzu tradizionalagoak, zibersegurtasunari buruzkoak edo gure datuen pribatutasunari buruzkoak, horiek ere importanteak ziren lehen esan dugunagatik, ezta? Honek daukan indarra eta eskalak eskatzen zuelako legeria berezi bat egitea. Inoiz pentsatu duzu nola ote dakien erloju adimendun batek kirol jarduera gehiegizkoa egiten ari zarela? Adimen artifizialak du erantzuna. Izan ere, adimen artifiziala ez da etorkizuneko zerbait, gaur egungo errealitatea baizik. Gure egunerokoan ohikoak diren tresnek zein zerbitzuek txertatuta dute bere sistemetan. Nik uste dut jadanik leku askotan existitzen dela, adibidez bankuetan edo edozein zerbitzu digitaletan. Orokorrean, datu asko erabiltzen dituzten industriak dira adimen artifiziala erabiltzen ari direnak. Ez dira bakarrik digitalak izan behar, baita ere supermerkatuek ere beren bezeroen datuak ere erabiltzen dituzte eta manejatzen, jakiteko beraien preferentziak erosteko eta bar. Beharrezko bihurtu diren zenbait tresnak, hala nola mugikorrek, adimen artifiziala baliatzen dute, eta ezinbesteko zerbitzuetan ere txertatuta dago, medikuntzan eta meteorologian adibidez. Esparru profesional pila batetan ja erabiltzen ari dira. Erabiltzaile geroz da gehiago medikuntzako arloetan, biologiako arloetan. Orain dela gutxi eman deben Nobela kimikakoa, horretan adimen artifiziala egin dugu, eta esate horrek biologian izugarrizko eragin edukiko gula. Eta beste esparru profesional, ez dakit, igual esango dugu egunerokoetan, ari da zabaltzen. ChatGPT eta antzeko hizkuntza eredu handiak gizarteratu zirenetik, lan intelektualetan ere ohiko tresna da. Irakaskuntzan, abokatutzan, burtsako salerosketetan edota kazetaritzan, adimen artifiziala erabiltzen da. Hau da, kualifikazio eta kreatibitate handiko prozesuetan ere baliatzen dute. Teknologia honek dagoeneko hamarkada bat badu, eta atzera bueltarik ez duen iraultza teknologiko baten aurrean gaudela diote ikertzaileek. Lan alorrean ere eragina izango duela segurutzat jotzen dute. Nire iritzia da, hau ez dela burbuja bat, era bat. Nik uste dut hurrengo ekonomi garaia honetan oinarrituko dela era bat. Adimen artifizialak automatizazioaren ezarpenari lagundu dio. Horrela, erabat automatizatutako biltegiak zabaldu dira eta industriako prozesuetan ere gero eta ohikoagoa da. Hala ere, oraingoz ez dago pertsonen parte hartzerik gabeko jarduerarik, naiz eta lanpostu asko kopuruz gutxitu daitezkeen. Gertalikena da, lehen, ez dakiz emat pertsonak egitezemen lana, orain gutxiagorekin berdin egitea dauzkegulako adimen artifiziala hauen laguntzeko. Baina desagertu ez da ingo gaur egungo teknologiakin behintzat. Zau indik ez dira fidagarriak.
Gauza askotan laguntze be, baina baita ere hanka sartze askotan, orduan beti gain begiratu inbarazu. Adimen artifizialaren garapenak, datu, energia eta diru kantitate izugarriak behar dituenez, korporazio teknologiko eta industria handien esparruan dago gaur egun, naiz eta pixkanaka, erabilera gizarteko sektore guztietara zabalduko dela aurreikusten den. Etorkizuna begira, nik uste egongo dela paradigma aldaketa batzuk eta pentsatzez, ez dakit nola zan, askoz tamaina txikiagoko entitatek, izan dizkela enpresa, izan dizkela ikerkuntza zentrok, unibertsitatek eta bar, eukiko bela protagonismoa. Adimen artifizialak bizitza erraztuko badigu ere, beste aurrerapen teknologiko batzuek bezala, arriskuak ere baditu. Aditueko hartarazten dute, alborapen sozialak indartu ditzakeela, edo kultura txikiak ikusezinago bihur ditzakeela. Merkatu edo dominatzen nahi den hauek, oso gutxi dakibe kultura txikiei buruz, Euskaldunen kultura izan deken bezala, edo munduen barreiaut dauden milaka kultura bezala. Eta horrek noski arazo sortuko dituz, alborapen horrek azkenen kultura hauen ezagutza, nolabait eskutau bezala ingo gehiago indik. Arriskuak arrisku, adimen artifiziala gelditzeko etorri da. Eta orokorrean, bizitza erraztuko digula uste dute adituek. Historiak erakusten duen bezala, edozein iraultza teknologikoa bizitza hobetu digu. Tresnak dira, azken baten daukeguna eskuarten tresna bada. Eta tresna hori izen lehike guretzat lagungarria edo kaltegarria. Jakin behar dugu erabiltzen. Gustatuko litzaidake lotzea, aplikazioak edo gailuak, sistemak eta dituzen arriskuak. Jendeak pixka bat egin dezan lotura hori. Hori baita gakoa, ez alegaren gakoa hori da. Ze esparrutan erabiltzen da? Aplikatibo hauek edo sistema hauek oso benetan zabalduta daude. Erabiltzen ditugu esate baterako, esan dugu, azpiegitura kritikoak kontrolatzeko. Baina erabiltzen ditugu ere, esate baterako, finantza munduan kreditu bat esleitzeko. Egiten dugu neurketa bat, eskorin bat egiten dugu, eta horren arabera esleitzen diogu, edo ez. Sistemak erabakitzen du. Azkenean, eta hori da arriskuetako bat, erabaki horiek automatikoki har daitezke, persona bati kreditu hipotekarioa eman, edo osasun seguru bat saldu eta ze preziotan hori sistemak berak automatikoki erabildezake. Hori da sektoreetako bat. Osasuna da beste sektore oso importante bat, non erabiltzen ari garen diagnostikorako baita robot automatikoak elikatzeko ere bai. Erabiltzen ari gara prozesuak hobetzeko, errekursuak hobeto esleitzeko, erabiltzen ari gara COVID garaian triajea egiteko, eta gehien inbertitzen ari dena mundu mailan defentsa da. Momentu honetan gerrak daukan sofistikazio hori eta gainera makinek erabakiak autonomoki hartzeko aukera horrek ikeragarrizko arrisku sistemikoak eta giza eskubideen aurkako arrisku handiak ekar ditzake. Egia da, beti esaten da, militarrek teknologia hori garatu alizateak beste sektore batzuetan erabil daitezkela. Gerora etortzen zaigula onura. Baina galdera da prestal gaude prezio hori ordaintzeko. Arriskuak esan dituzun erabilera horietako bazen arriskuak begibistakoak dira, ezta? Kreditu bat ukatzen dizu adimen artifizialak. Horregatik, arrisku horien aurrean legeak erabaki zuen badirela sistema batzuk ez ditugunak erabili nahi. Esate baterako eta parlamentuan eztabaida gehien eragin zuen aplikatiboa izan zen errekonozimendu biometrikoarena. Demagun futbol estadio batean gaudela eta bertan kamera batekin, pixelatu egoki batekin eta neurri biometrikoak hartuta geure identitatea zein den, nor garen, makinak berehala batean asma dezakela. Itziar futbola. Itziar futbolean da. Eta zertan ari den, ez?
Orduan horrek bakoitzaren askatasunaren eta pribatutasunaren aurkako arrisku handiak zeuzkan, kontrol sozialerako arrisku handiak zeukan. Eta hori mugatu egiten du. Eta hori mugatu egiten du legeak. Hori lehen da biziko esaten du hori ezin dela modu rutinario batean egin, bai arrisku inminente handiko kasuetan eta epaileari aurretik baimena eskatuz. Jakinekoa da, minbiziak garaiz detektatzeak, gaitzari eraginkortasun handiagoz aurre egiten laguntzen duela. Horregatik, minbizi mota jakin batzuk garaiz detektatzeko saioak aspaldi jarri ziren martxan osasun publikoan. Bularreko minbizia detektatzeko programak adibidez, 1985etik daude indarrean. Orain arte, Euskal Autonomia Erkidegoan egiten zen mamografia bakoitza 2 erradiologok aztertzen zuten. Orain, begirada horri, adimen artifizialarena gehitzen ari zaio. Mamografietan aplikatzea eraginkorra izan zitekeela pentsatu genuen, batez ere baeketetako mamografietan. Asko direlako eta gehienak normalak izaten direlako. Estrategia zera zen, mamografia normalak segurtasun handiz baztertzeko aukera emango zigun sistema bat garatzea. Hortaz, sistema mamografietan susmo maila neurtzeko pentsatua dago. Donostia ospitalean erabiltzen dutena, ez da ohiko adimen artifizial bat, adimen artifizialean oinarritutako diagnostiko sistema lagundua baizik. Mundu guztiak adimen artifizial gisa ulertzen duen horretan, sistemak bere ekintzen emaitzetatik ikasten du automatikoki. Hau da, guk txikitan ikasten dugun bezala. Medikuntzan ez da horrela. Lege arrazoiengatik, datuen konfidentzialtasuna dela eta datuak ez dira sistema medikotik kanpora ateratzen. Beraz, ordenagailuz lagundutako diagnostiko sistemak ditugu. Adimen artifizialaren bidez garatutakoak eta irudi eta diagnostiko fidagarriz osatutako datu base baten gainean eraiki direnak. Formada por imágenes y diagnósticos finales. Sistemak irudiak jaso eta aztertu ondoren, susmagarriak izan daitezkeen puntuak seinalatzen ditu. Es una especie de chivato electrónico que nos señala salatari elektroniko moduko bat da. Akatsak seinalatzen dizkigu, normalak ez diren gauzak. Gure aplikazioa mamografiak aztertzeko erabiltzen dugu eta bi informazio mota ematen dizkigu. Batetik, patologia bat egon daitekeen puntuak seinalatzen dizkigu. Bestetik, duen susmoa zenbatekoa den esaten digu. Una escala numérica que nos dice el grado de sospecha que tiene. Desde Hau da, susmoa zenbatekoa den esaten du, eta berrikusi beharreko irudiak osasun langileek jasotzen dituzte. Abantaila nabarmena da, baina adimen artifiziala oraindik ez da gai diagnosiak bere kaxa egiteko, eta erradiologia zerbitzuko arduradunak ez du uste hori denik helburua. Que en medicina estamos hablando de personas, no estamos hablando de la inteligencia artificial, funciona muy bien. Medikuntzan pertsonekin egiten dugu lan. Adimen artifiziala oso ondo dabil zerrendak edo autopistak kudeatzeko, edo hilara bat antolatu behar denean. Baina pertsonekin, adimen artifizialaren akats batek heriotza bat ekar dezake. Horrek asko mugatzen du garapena. Nik uste dut zuhur jokatu beharra dugula medikuntzan ezartzeko. En la medicina. Nik uste dut jendeak baduela horrelako uste bat, uste txarra esango nuke, ez da? Adimen artifiziala eta algoritmoak perfektuak direnaren ustea. Orain daukagun arazo handienetako bat da algoritmo hauek ikasten dutena, bere logosa, datu historikoetan oinarritua dagoela, eta guk badakigu jakin, badatu historiko horiek alborapenez josita daudela. Erronketako bat hori da. Datu onak ematea. Hori da, nola elikatu alborapenak ekiditeko eta benetan kontu egin gero erantzunkizuna norena den. Ez badugu ondo sortzen, ez badugu ondo
ez den edo edukatzen, eta alborapenez josita dagoen mundu batean, mundu perfektu horretan gustora dagoen algoritmo batekin zer egin behar dugu. Erantzukizuna aipatu duzu, ez da? Norena da erantzukizuna? Hori da gai korapilatsuenetako bat, hain zuzen ere, sistema hauetan askotan ez dakigulako benetan erabakiak nola hartzen ari garen. Kutxa beltza deitzen zaion metafora batera biltzen dugu, izan ere, naiz eta oso potenteak eta indartsuak diren, algoritmoa aldatzen ari denez, eta sare neuronalak ikeragarri komplikatuak direnez, adiktuek berek ezin dute jakin benetan erabakia zergatik hartu den. Kasu horren aurrean, nork erantzun behar du, zeren arriskua egongo litzateke kaltetu batek, esate baterako kotxe autonomo horrek harrapatutako edo kaltetutako norbaitek indemnizaziorik gabe geratzeko aukera, algoritmoa sortu duenak esan duelako jarduera zela gaizki zegoena, eta jarduera gaizki zegoena zelakoak esaten du ezetz, datuak izan zirela edo egoera ez zegoela, nork du azkenean erantzukizuna, nork ordaintzen ditu kalteak. Horren aurrean, oraindik ez dago legeriarik. Lege honek esaten duena, adimen artifizialeko legeak esaten duena da, ongo direla, etorkizunean lege batzuk, eta horretan ari gara orain lanean, Europa mailan, erantzunkizun horrek norena izan behar duen, eta batez ere, bai konsumitzaileak edo bai kaltetuak babestuko dituen metodo batzuk edo prozedura batzuk garatzen ari gara. Adimen artifiziala gu baino adimentsuagoa da? Oraingoz ez. Egin dezagun esperimentu bat. Maitek isa izpa eta isa neba ditu. Zenbat arreba dituzte Maiteren nebek? Erraza ez da? Isa gehi bat, Maite bera. Bada, eginen galdera hori eskura duzun adimen artifizialeko plataforma bati. Ez du asmatuko. Nola liteke xakeko jokalari honenei irabazten dieten sistemek, artikulu eder bat segundotan idatzi edo lan prozesuak bikain antolatzen dituztenek, ariketa erraz hori gaizki erantzutea. Soilik datu ez baliatzen direlako, ez logikaz. Hortaz, oraingoz adimen artifiziala ez da gu baino adimentsuagoa. Iker Fernandez eta Isabel Álvarez Donostiako onkologikoan ari dira lanean. Une honetan, adimen artifizialaren laguntzaz baliatzen den entsegu kliniko bat dute eskuartean. Helburua, minbiziaren aurkako tratamenduen albo ondorioak aztertzea. Es una aplicación informática de monitorización. Kimioterapia eta halako tratamenduen toxikotasuna monitorizatzeko balio duen aplikazio informatiko bat da. Albo ondorio horri arreta berezia eman behar ote zaion jakiteko informazioa eskaintzen du. Hori da ikerketa proiektuaren helburua. Ese es el objetivo del proyecto de investigación. Probamos la aplicación, simplemente que aplikazioa probatu genuen eta ondo funtzionatzen zuela ziurtatu, besterik ez. Eta algoritmoa ere programatu genuen. Guk itxuan, pazienteak sailkatu genituen irizpide estandarizatu batzuen arabera, sintomen larritasunaren arabera. Aplikazioak bere aldetik gauza bera egin zuen, sailkatu egin zituen. Eta egiaztatu genuen, ea aplikazioak ikusten zuena, guk ikusten genuen gauza bera zen. Nosotros lo consideramos nosotros con lo que considera la aplicación. Pazienteen informazioa adimen artifizialak aztertzen du, eta garrantzitsua iruditzen bazaio, alarma bat helarazten die medikuei eta gaixoari berari. Adimen artifizialak sortutako alarma hori, benetan alarma izan beharko litzatekeen aztertu nahi dute medikuek. 70 paziente inguru daude entseguan, eta haien parte hartze aktiboa ezinbestekoa da. Paziente bakoitzak aplikazioa deskargatu eta bere telefono mugikorrean instalatu behar du, eta egunero sistema elikatu behar du nola dagoen esanez eta dituen sintomen berri emanez. Informazio hori medikuengana iristen da denbora errealean.
el objetivo es que si hay un tema, al paciente le salte una alarma. Helburua da zerbait garrantzizko badago, pazienteari alarma bat piztea, eta guk ere berehala pazienteari deitzea. Ikusi behar da horrela orain baino hobeto kontrolatuta dagoen. Izan ere, orain pazienteak telefonoz deitzen digu guri, eta guk berari. Del paciente a nosotros y de nosotros a ellos. Alarma pizteko plataforma digitalak medikuek aurrez ezarritako irizpide batzuk hartzen ditu kontuan, albo ondorioen larritasunaren araberakoak. Programak berak pazienteak ematen dizkion informazioaren arabera esaten dio kezkatzeko gauza bat den, toxikotasuna txikia ala larria den, eta gainera guk ere jasotzen dugunez modu proaktiboan abisatzen diogu pazienteari. Pazienteari mezu bat ateratzen zaio, guri deitzeko. Es verdad que hemos notado pazienteen aldetik harrera ona nabaritu dugu, eta are gehiago, hasiera batean, aintzat hartzen ez ziren sintomak identifikatzen lagundu digu. Azkenean, lehendik hemen egiten zen lana pixka bat osatzen ari da, pazientearen jarraipena eta monitorizazioa hobeto egiten. Jasotako datuak aztertu eta datorren urtearen hasieran jakingo dute, sistema berriak tratamenduen jarraipena hobetzen duen ala ez. Bukatzeko adimen artifizialari mugak jarri behar zaizkio eta jartzekotan zen muga jarri beharko genizkioke. Hori da legearen gakoa hain zuzen, ez da, zen muga eta zergatik. 4 urte, 3 urte eta erdi pasatu ditugu horretaz hitz egiten. Eta muga hoien gakoak nik esango nuke bidirela. Batzuk tradizionalak dira. Algoritmo hauek zibersegurtasuna eta geure pribatutasuna bermatu behar dute. Eta horretarako oso exigentzia handiak jarri dira, teknologikoki sendoak izan daitezkeelako, eta hori eskatuko da, teknologikoki sendoak izan daitezken algoritmoak jarri behar dira merkatuan. Eta beste batzuk aldiz erronka berriak dira. Esate baterako, makinek har ditzakete erabakiak beraiek bakarrik edo giza ikuskapen bat behar dute. Giza ikuskapen bat behar dute. Azkeneko erabakia gizaki batek hartu behar duela erabaki dugu. Eta batez ere, geure askatasunaren kontra eta autodeterminazioaren kontrako erabakiak ezin dira hartu. Eta azkenik, debekatu egin ditugu ere, geure demokraziak eta geure sistemak kaltetu ditzaketen algoritmoak, non eta geure portaera alde batera edo bestera eramango dituztenak. Gu konturatu gabe, modu subliminal batean. Gai hain komplexua izanik, pixkat urruti, oso urrutik gelditzen zaigu, ez da guk pertsonalki zer egin dezakegu. Askotan aipatzen dugu, batez ere legemunduan ari gareno, kontzienteagoak izan behar dugula, deneri baietz esaten diegula, geure datuak nola erabiltzen dituztela, baina teknologia aurrean bakoitzak egin dezakena ez da nahikoa. Hain dira benetan sarkorrak eta hain izan daitezke arriskutsuak kasu batzuetan non gobernantza publikoa behar den. Nik esango nuke, lehen da bizi informatuak egon behar dugula, jendeak jakin dezan ze onura eta ze kalte dauzkan. Eta ze arrisku, onurak eta arriskuak. Eta ze arrisku daukan teknologia honek, eta horren aurrean zer egin behar dugun, zer gauden egiteko prest eta zer ukatu behar dugun. Hori denon artean eta aurretik erabaki beharrekoa da, gobernantza bat behar dugulako. Oso ondo Itziar, eskerrik asko, gai interesgarria benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Adimen artifiziala ikusi ezin duguna ikusgai bihurtzeko gai dela erakutsi dizuegu gaur eta bukatzeko hona hemen adibideon bat. 1927 urtean, arkeologo perutar batek Nazkako basamortuko lehenengo geoglifoak aurkitu zituen, animalien marrazkiak ziren eta irudi geometrikoak. 100 urte behar izan ziren 800 irudi desberdin identifikatzeko, horietako 70 animalienak. Orain, adimen artifizialean oinarritutako sistemak erabiliz, 6 hilabetean 300 irudi berri aurkitu ditu Japoniako Yamagata Unibertsitateko talde batek. Berriro diot, 6 hilabetean. Animaliak, landareak edo giza sakrifizioen irudiak aurkitu dituzte. 11 ez,
11.000 ikusteko gaude oraindik adimen artifizialaren eskutik. Ea ikusten duguna gustuko dugun. Datorren astera arte, agur!